Kaixo, ikusiko dugu nola Moodleko gure ikastaroa nola esportatu, hau da, deskargatu gure ordenadorera, segurtasun kopia bat egiteko, eta gero nola importatu. Pentsatu kurtsoa bukatzen dela eta nahi dugula segurtasun kopia bat euki. Ikasleen lan guztiekin eta bar. Eta gero beste ikastetxe batera goaz eta nahi dugu erabili ikastaro hori. Bueno, goazen ikustera. Hemenago aurten erabili dudan ikastaroan, teknologia DBH bat, eta egingo dut honen segurtasun kopia deskargatu. Gehiago, ikastaroaren berreskurapena, berreskuratu, eta hemen automatikoki egiten ditu kopiak. Batzutan hemen ateratzen da, segurtasun kopia egin, baina kasu honetan sistemak berak egiten ditu. Beraz, egingo duena da, deskargatu. Mango diot izena, eta gorde dut, nire ordenadorean. Orduan, hau, euki dezaket badaezpada, hau da, aurten egindako lan guztiekin eta horrela, kopia bat eukitzeko, ikasleen lan guztiak horreukiko ditut, edo, erabili, beste ikastetxe batera eramateko. Orain, pentsatu, banagoela, beste ikastetxean eta administrariak sortu dit ikastaroa eta sartu nau irakasle bezala. Banoa, nik ordenadorean daukadan kopia hori, hemen txertatzea. Horko eduki guztiak hemen jartzea. Gehiago, ikastaroaren berrerabilpena eta esango diot berreskuratu. Importatu beharrean berreskuratu. Aukeratu fitxategia, eta hemen daukat. Igo, errorea eman dit. Bueno, honek ikasteko balioko digu. Zer gertatzen da? Ikastaro honek jarrita daukala 2 megako muga fitxategiak igotzeko. Bueno, egingo dio dana da, aldatu. Joango naiz ezarpenetara, fitxategiak eta igoerak, eta hemen daude 2 mega. Hau oso gutxi da, orduan jarriko diot, gehiena. Giga bat. Berriro egingo dut. Eta igo dit. Berreskuratu. Orain, baiet esango diot, hemen esaten dizkit zer igo ditudan, eta hau da importantea. Hemen aukera ezberdina daude. Berreskuratu ikastaro honetan. Gogoratu, administrariak egin didan, sortu didan ikastaro honetan nagoela. Nik berez nahi dut, hemen berreskuratu lehengo segurtasun kopia hori. Posible da ere, lehengo ikastaro batean, berreskuratzea hor dagoen guztia ezabatuz. Edo, baitere posible da, beste ikastaro batera eramatea. Baina nik kasu honetan nahi dut. Ikastaro honetan jarri segurtasun kopian dauden eduki guztiak. Beraz, jarraitu. Hemen aukeratu dezaket zer ekarri eta zer ez, adibidez matrikulatutako erabiltzaileak ez dira behar. Baina, hobe da, igo dana eta gero garbitu daitek. Gogoratu, berrabiarazi eginez, garbitu daitekela ikastaroa. Esango diot baietz, berriro, atazak aukeratu dezazket, batzuk bai bestek ez, urrengoa, eta listo. Berreskuratu. Ondo berreskuratu da, ikastarora joaten naiz, hemen dauzkat guztiak. Joan zan urtean erabili nituenak beste ikastetxe batean. Baliogarria izango zaizuelakoan, aprobetxatzeko ikasturte batetik bestera egindako lana.